Euskadiko politikan 2025. Urtea Pradales lehendakariaren lehenengoa izan da. Aldaketaren aldarriaren bidetik, berezko nortasuna erakusten saiatu da. Partida munduan jokatzeko arauak idazten diren lekuetan egotea ezinbestekoa dugulako. Ezin dugu bazterrean geratu. Aukera izan dugu Euskal Agendaz Bruselan hemen hitz egiteko. Sánchez presidentari ordena jartzeko eskatu diot. Ikusitakoa ikusirik ez dakit pena merezi duen itzultzea. Ayuso Andrearen numeritoaren atzean lehendakari euskaraz hasi denean alde egin du. Y se están utilizando las lenguas cooficiales para mostrar una España plurinacional que no existe. Euskaldunak gara. Ayuso entzun, Euskadi euskaldun. Euskararen aurkako eraso zuzena izan da sententzia berri hau. Oso egoera larria da. Positiboa dela, ez? Sintonia politikoa egotea alako gai importante batean gu bion artean. Egiten ari da justizia. Argazki hau ez da polita, ez dut uste, ez guretzat. Zuei zor dizuegu etorkizun berriaren aukera. Eskerrik asko. Aurten ere, EAJaren goi agintaritzan izandako aldaketak alderdiaren ordezkari ezagunenen arteko arrakala ireki du kargu gorena eskuratzeko lehian. Batasuna, eredugarritasuna eta apaltasuna gizartearen zerbitzura, gure aberriaren zerbitzura beti. Euskal Herria Bilduren idazkari orokorra, Arnaldo Otegi. Prest gaude gobernatzeko, prest gaude gobernu izateko. Cuanto me gusta ver aquí al PSOE. Gure hizkuntza etengabe ridikulizatzen du. Una acción de intimidación a un partido político, ¿no? 2025 estatuko legegintzaldi honen erdira ekarri gaitu eta gatazka politikoak bere goia jo du Pedro Sánchezen agintea kolokan ipini arte. Lurrikara alderdi sozialista. Se subía la bragueta en tu cara, escenificaba felaciones y... Creo que eso es lo que la respuesta del Partido Socialista le ha faltado. Rapidez y contundencia. Santos Cerdán Soto del Real espetxean da. Koldo García eta José Luis Ábalos ministro ja kartzelan sartu diren unea da hau. Nosaltres no estem disposats a continuar ajudant un govern que no ajuda a Catalunya. La verdad no se filtra, la verdad se defiende. Que se vayan y que convoquen elecciones para que la gente pueda hablar. Llevan desde 2019 diciendo que no puede haber una legislatura de 4 años. Pues la va a haber. ¡Puto cobarde eres! ¡Rata! Ya no puedo más. Eta kapitulu hau izteko historikoa izan den ekitaldian, Alemaniako estatuburua Gernikako herriari aitorpena egiten ikusi dugu.